ongi etorri, una etorten animatu zaiten guztioi, ni berba pare bat bakarrik, Bilbo Sarre Euskaltegien izenean, badakizu urtero egiten dugula klasikoen irakurraldia, eta horren harira, antolatzen ditugula fondo izaldia. Iaz, nagurren egiztara esko begi bat, eta aurten, kirmenen, Bilbao, New York, Bilbao, egotze pasuna dutagu, arriagan, ekainan izenean, eta horretarako gombidapen aurreratua daukazu ega horretan. Horren aritik, otzaian, itxaldi sorta, bueno, bertso saioa dau, eta bi armagin guru antolatu dugu, eta programa asko artean daukazu. Gaur lehi lehionetan, eta bihar azkenean aldaketa bat dago ordekasun programa, eta Katixaren ordez, sarri entorriko da. Katixa, bueno, arazo pertsona gauta, eta sarri entorriko da bere ordez. Eta, ordekasun egon dira pena. Gaurkoan, izango da pertsosailoa, leire berain jartzaile, liburua aitzaki, edo adia, eta, bueno, ba, disfrutatzeko aukera egin dugu. Eta, bide horretak dugu. Biharkoan, aipamentxo bat egin zuet, bihar, animatzen bat zaitea bihar retorten, bihar jardunaldi bi egongo diamen jarraian, edo orden ditxitan, euskaltzen dauka amaur minutuko antzerki saio labur bat, eta jarraian sartuko gara gu, orduan aurretia zabizatzen dizu egun horri miko gara, batzuk dirten besteok sartu, beste bari, jakitu negon zaitezten. Eta beste bari, ba, izkulta desagun. Arratxaldeon denoi, eskerrik asko etortzear, eskerrik asko euskaltegikoei ere gonbidapenaren gatik. Bueno, esan bezala gaur bertso saioa daukagu, Kirmen Oliveren Bilbao New York Bilbao liburuan oinarrituta beti ere. Eta gurekin dauzkagu kantuan Jon Maia eta Jon Euria. Eta, tira, pixka bat, saioaren dinamika izango dena azaltzeko, ni joango naiz liburuaren atal edo pasartetxoak irakurtzen, eta hortik aterako ditut gaiak, baina hori baino lehen, ba, bertsolarien agurrekin utziko zaituzte. Arratxaldeon lagun maiteak, az gaitezen ekinean, ze eder Bilbo sirimirian, mito bat azken finean. Euria dugu zerutipera, tal listua min gainean, orain bidaia hasiko dugu, Kirmenen laino gainean, irudimena den zeruetan, bertsoen hegazkinean. Arratxaldeon zer moduz Bilbo, az gaitezen goxo geldo. Gogoratzen dut liburu ura apal baten antxe bego. Amazortzi urten neuzkan orduan, amazortzi urte ero, tal liburuak eta personak naizta izan bi genero. Ia zer moduz zartu garen amasei urte eta gero.
dakizuenez, liburuak hainbat historio eta kontakizun tartekatzen ditu bidaia, hegazkin bidaia luze batean zehar, eta orduan daukagu lerro hori non narratzailea uniberen nolako aldaera poetiko bat hegazkinean doan, eta plano horren edo horrekin tartekatzen dira ba, bere Arbasoen historioak, berak bizitakoak, bestek kontatutakoak, eta badago pertsonaia bat plano horretan dena bere hegazkineko ba, bidaidea ondoan eserita doan pertsona Fiona galestarra. Eta ba, hor une batean ala esaten dio Fiona narratzaileari. Horrelaxe bizi naiz neu ere, hegazkin batean. Galestarra naiz, San Polen daukat bulegoa eta senarra New Yorkekoa da. Eta horri narratzaileak gehitzen dio, hegazkinetan bizi dira batzuk, itsasontzietan besteak. Eta jarraian, kontatzen digu Ondarruko portuan itozen marinelaren historia. Etorkina zen, baina inoiz ezen herrian bizi izan, izan ere portuan bizi izan zen beti, itsasontzi baten barruan. Lehenago aipatzen du liburuak, herriko biztanleriaren 5% dela etorkina gaur egun, eta orain etorkin horiek direla itsasora joaten direnak, bertan jaiotakoek beste lan batzuk hartzen dituzterako. Fiona Galestarra aldiz, hegazkinean biziei da. Eta zuk biok ba, lagunak zarete, jatorriz euskaldunak eta egunero egiten duzu portutik pasialdia. Ez zarete astero igotzen hegazkin batean, ez da hilabetero ere, baina bueno, udan egiten duzu dituzu porranditxoak, baita tanteka astebururen pasaren bat, atzerrian. Eta laneko soldatarekin ordaintzen dituzue bidaia txartelak, baina inoiz ez duzue marinelarena moduko lan bat hartu behar izatea planteatu. Gaur ere atara zarete paseatzera, errekartzetik eta hondartzaraino, eta hala egin duzue ibilaldia, ontziei begira-begira. Pasarte honetan Uribek Ondarroko portuan itotako marinelaren historia kontatzen digu. Itxasontzian bertan bizi izan zen marinel atzerritik etorritako arena. Eta herriko herritarren 5% etorkin, marinel etorkinak direla jakinik egin dute bi hauek ibilaldia gaur ere portura. Ara etorkin baten bizitzan olatuen oihartzuna, guk bidaiatu izan dugu maiz, zer ezagutu zer suma. Eta portua paseatzeko postal baten erresuma, gure bizitza azken batean alda eroso. Erosotasun hortan gabiltza, paseoa eta bira, nahi dugunean bidaiatuaz, nahi badugu ilargira. Ametxik egin ezin dutenak, barkuetan bizi dira, eta gu beti ametxe egiten
itxasontziei begira. Itxasontziei begira hemen ari garen bi testigu. Hortxe geldirik azken urtetan badaudenak bizpairu. Bidaiatzeko nahikoa baina geldiegoteko aina diru. Ta fikzio ta realidadea bereizten baldakigu. Guk ez dakigu noiz hasten den bat, eta bestea noiz buka. Gurea ez da senegaldarrek bizitzan duten burruka. Haieko nuntza ta guk aruntza, desberdina dugu ruta. Haiek barkutan bizi dira ta lurrean ainguratuta. Baina aingura bat botatzea izan uda ala negu, ez da erraza ta gu ginen ez ona jaiotzatik eldu. Izan barkua edota zaintzan bada amaika eredu. Guk nahi ez dugun bizibidea eurei uzten diegu. Ispilu gisa hartu daiteke itxasoko imagina, beti hor dago, beti aurrean, berdea ala urdina. Bizitza ere bera ez alda, itxasoaren berdina. Beti berdina izanik ere, beti baita desberdina. Irakurtzen duan bitartean, baina berriz ere biondako da. Ondarroa eta Mutriku artean dago San Jeronimo auzoa, eta narratzaileak kontatzen du nola gaztetan bertako erromeriara joan zen, eta hala dio. Sarreran karta bat eman zidan emakume batek, gazte guztiei bezala. Andreak bi karta joko zituen, eta mutilei joko batetik banatzen zien eta neskei beste batetik. Norbere karta berdina zuenarekin egin behar zen dantza. Jakina da ligatzeko moduak asko aldatu direla azken urteetan, baina zuok biok bazaudeten dantzakideren bat topatzeko gogoz. Jon, zuri bide tradizionala gustatzen zaizu gehien, erromeria, kartak, dena erromantikoa, hain patuak definitua, eta nola egin kontra patuari. Baina, zain egotea merezi ez zuela eta lagunek Tinder egitera bultzatu zintuzten, eta duela aste batzuk Jonerekin match egin zenuen. Biok gustuko izan zenuten elkar itxura batez, baina ba, berbetan hasi zineten, eta apur bat artifiziala iruditu zitzaizun dena eta zirin zenion erantzuteari.
Eta gaur, joan zara San Jeronimora, erromeriara, jaso duzu zure karta, eta hasi zara bilatzen zeinek daukan zure karta berbera, eta ara, ezaguna egin zaizu, bestearen aurpegia, jole da. San Jeronimo auzoan, emakumei karta bat ematen zaie, eta gizonei beste bat, eta karta berbera daukanarekin dantza egin beharri da. Eta Jonek Tinderren Joneri erantzuteari utzi zion arren, ba, hor gaur erromerian berriz ere matxe egin dutela ematen du. Mundu digitalera bizitza zuzendu, Tinder asmatu zuten, aikendu bakendu, zita itxu virtual, ta zenbat lausengu, ta beitu karta batek berdina egiten du. Ta beitu karta batek berdina egiten du. Kartetan badaukazu 11 interes kontua irten zaizu, apur bat aldrebes, ze zure ulertzen ez dago anierrez, tarotean sinisten du teknologian ez, tarotean sinisten du teknologian ez. Ba bai ez dut sinisten Tinder horren biran, zure kaso aztertu dezagun segidan. Erromeri honetan, zer zabiltz dilindan, regetoia gustatzen, zela esan zenidan, regetoia gustatzen, zela esan zenidan. Regetoiak jartzen nau gogotxuta beron, baina ez du funtzionatu, orain arte edo, ta desesperatuta nator erdiero, urkiolan 20 buelta egin eta gero, urkiolan 20 buelta egin eta gero. Zaurkiola ta ze Kristo, bueno, aber, aber, hain modernoa zinen, modernata eder, biba San Jeronimo, ta bera San Tinder, aber hau ondarru da, hau ez da Santander, aber hau ondarru da, hau ez da Santander. Ondarrun zu sentitzen zarela etxeko, susmatu nuen zure posten bakoitzeko, eta horri bili naiz eroen antzeko, bilintxe estudiatu dut zu konkistatzeko, bilintxe estudiatu dut zu konkistatzeko. Ez dut ezer sinatzeko,
zen, ez dinbi, ez damba, ez de zubilintz maite, ez egin ez tanda, tanik sinistu nuen, zure propaganda, 1,90 neurtzen zendula esan da, 1,90 neurtzen zendula esan da. Uno cincuenta zela orduan demagun tinderreko gezurrak aindira ezagun, naizta hemen batu garen bikarta bilagun, kolorezko eskailera bilatu dezagun, kolorezko eskailera bilatu dezagun. Jon urrengoa zuretzako. Bitxia da nola egiten duen lan oroimenak. Nola geure erara gogoratzen dugun, garai batean ustez errealitate izan zena fikzio bilakatuz. Familietan horrela funtzionatzen du behinik behin. Gure aurrekoak gogoratzeko haien historioak kontatzen dira. Eta anekdota horiengatik dakigu pertsona hori nolakoa izan zen. Rolak ezartzen zaizkigu eta rol horiei jarraiki oroitzen gaituzte. Jon, zuri, zure ahotsetik beharrean, oraingoan zure senideen edo ondorengoen ahotsetik abesteko eskatuko dizut. Zer kontatuko dute zure inguruan? Agian egia, agian denborak eta memoriak eraldatutako anekdotak. Bitxia da nola egiten duen lan oroimenak. Nola geure erara gogoratzen dugun garai batean ustez errealitate izan zena fikzio bilakatuz. Familietan horrela funtzionatzen du, behinik behin. Gure aurrekoak gogoratzeko haien historioak kontatzen dira. Eta anekdota horiengatik dakigu pertsona hori nolakoa izan zen. Rolak ezartzen zaizkigu eta rol horiei jarraiki oroitzen gaituzten. Ai gure aitona Jon Maia zena, gazte luze eta flako, bertso eskolan apuntatu zen 11 urtetarako. Gero kantante ere hasi zen, eta dokumental pranko, bai eta beste novela batzuk, 1000 saltza, 1000 gato, ene zenbat lan egiten zuen, oso alperra zelako, oso alperra zelako.
esaten dute etzekiela. Ez ez esaten nun irten. Jende pilloak deitzen ziola. Txarri ez zuena jakiten. Kalean ere bere munduan buruari eragiten. Zuberarekin hitz egiten ta ark burmuina irakiten. Amets batean bizi zelako ez zuen lorik egiten. Ez zuen lorik egiten. Jendea oraindik gogoratzen da bere kantutaz hain zuzen. Bere diskoak jartzen ditugu umorez piztu gaitezen. Gazteak ere beren kantun bat kantatu ohi dute ozen. Liburun baten agertzen dira biografia ta izen. Baina esaten duten ez behintzat tipo jator bat izan zen. Tipo jator bat izan zen. Aurre, diandako. Itxasoarekiko atxikimendua azkar-azkar joan da galtzen. Gure aitaren belaunaldiko jendea, irrikaz egoten zen 14 urte noiz izango itxasora joateko. Gure aitak baina ez zuen nahi gu itxas gizon izaterik. Estudiatu eta lehorrean lana aurkitu, hori zen gure egin beharra. Eta horrela, lau anaiarrebetatik ni neu naiz herrian bizi den bakarra. Aitaren eta amaren parteko aitonak eta osabak ia denak izan dira itsasoko jendea. Baina lehengu zuen artean bat bakarrak hautatu zuen itsasoa, Iñakik. Errelato ofizialaren arabera belaunaldiz belaunaldi bizi baldintzak hobetzen joan egin dira historian zehar. Hori diote, behintzat. Nik beti entzun dut nire gurasoak, nire aitona monak baino hobeto bizi izan direla. Baina gure belaunaldiaz hitz egitean ordea. Esaten da lehenengoak izango garela, gure gurasoak baino bizitza okerragoa izaten. Hitz egiten da langabeziaz, gain kualifikazioaz, migrazioaz, etxetik joan ezinaz. Zuok biok aita alabak zarete, Jon aita eta Jone 18 urteko alaba. Dena ondo bidean, ekainean amaituko duzu bigarren batxilergoa, Jone. Eta ez dirudi Jon aitaren buruan unibertsitatera joatea ez den aukerarik kabitzen denik. Zu, ordea, Jone zaitu bat ere erakartzen unibertsitatera, unibertsitate gradu bakar batek ere. Eta ez dakizu ondo zer egin nahi duzun, baina badakizu ez duzula
eguna eman nahi ikasgela batean, ezertarako balioko ez dizun zerbait ikasten. Bihar egin behar duzu unibertsitaterako aurre matrikula eta institututik bueltan aitarekin topo egin duzu. Pentsatu duzu agian esan behar diozula zerbait. Aita alabak dira Jone eta Jon. Jone 18 urteko alabak argi du ez duela unibertsitatean eguna ezertarako balioko ez dion zerbait ikasten eman nahi. Eta oso ondo zer egin nahi duen, baina pentsatu dut biharko aurre matrikula egin aurretik esan behar diola aitari zeo zer. Ez dut maite bat eta gorroto bestea, zenbaki ala letrek estutu estea, naiz eta joatea den denen eskea, karrera ipini ze burua ustea, ta pentsatzen hasi naiz utxutxik ustea, ta pentsatzen hasi naiz utxutxik ustea. Gainera esaten dezu horrelako lasai, bizitza osoan egon ta gero horren zai, erosoa zarela hartzen dizut usai, guk aukerarik ere ez gendun izan ai, tazuk aukera izanik ez duzu joan nahi, tazuk aukera izanik ez duzu joan nahi. Ta txantaje egiten hasten zait jentea, karrera bat badela autu potentea, ba ez nahi nuke ari hori etetea, aukera emango dizut aukera merkea, urte sabatiko bat ala FPA, urte sabatiko bat ala FPA. Ni horretan enauzu hain erromantiko, ez apartamenturik eta ez atiko, ez dago lanik gabe ez behin ez betiko, ta zure aukera hortan behar alduzu ito, langabezia ez da urte sabatiko, langabezia ez da urte sabatiko. Ta honekin sortu da beraz hainbeste xu, urte sabatiko bat ze txarkeri mezu, zuek bazenutela aski konpromezu, ta
aurreztu zenuen diru hartaz kexu. Zure pensiorako hartu dezakezu. Zure pensiorako hartu dezakezu. Desbiatzen ari da gure sesioa, ez dut ulertzen zure informazioa. Gaztea sarritan da beldur sozioa, zure erosotasunta inakzioa. Gure etxe alda zure pensioa, gure etxea alda zure pensioa. Ba pentsatzen ari naiz betiko geratzen, ze alokairua ez da erraz aukeratzen. Zuen garaian hori kriston aukera zen, baina gu antza ezkaitu hainbeste tentatzen. Ez saiatu zuen traumak gurekin sendatzen. Ez saiatu zuen traumak gurekin sendatzen. Bai ez dugu ikusten bizitza hain berdin, beraz horren luzaro ezin da hitz egin. Hemen zer pasako den badakit ta enfin, guaiata progrea naiz garbi gera dedin, eta esango dizut nahi duzuna egin. Eta esango dizut nahi duzuna egin. Denborak horrelako lana egiten du. Geure barruan ere, lehen ilunduta zeuden parteak argitu egiten dira bat batean. Gaztetan ilun zeudenak helduaroan argitu. Gazte zarenean gauza batzuek garrantzi handia dute. Garrantzia dute lagunek, garrantzia gauak, garrantzia idealek. Eta bestelako kontu batzuk erabat baztertuak dituzu. Zer direnik ere, aitatasuna esate baterako. Erabat, ilunetan egonda kontinente hori niretzat orain arte. Baina orain argitu zoa. Eguna zabaltzen ari da inoiz ikusi gabeko lurralde eder batean. Eta era berean, beste leku batzuetara gaua ari da heltzen, ala beharrez. Sei puntu erantzun. Asko aldatu ote zara urteotan. Lehen nahi nuen ainanen bilen bertxotan, enuen aurtsiki bat goizero besotan, ta nahi bezain gustora ari nintzen lotan. Larai, larai, ari nintzen lotan. Labur esateko zer da gaztetasuna. Emozio gogoa eta osasuna.
Aztea etorkizuna eta ondasuna, ta solik egitea gustatzen zaizuna. Larai, larai, gustatzen zaizuna. Gauza batzuk ahazten ditugu eltzean, ta beste kezka batzuk azaldu etxean. Hogeita hamar urte luzen betetzean, ai, gaztetasun hori non dago atzean. Larai, larai, non dago atzean. Erantzukizun horrek beldurra sortzen du, tardurari pixurik ez diot nahiken du, baina hortatik ere ezin da alden du, ta ia hortik ondo irteten garen gu. Larai, larai, irteten garen gu. Aukera berriak bezabalduko dira, leio ertzetik gaude askotan begira, atea noiz irekiko ezin erretira, ta geukirekitzea da honen atira. Larai, larai, da honen atira. Honetan begakoa orekan eidago, ta denok desoreka haundien esklabo, baina moldatzen gara hor tragorik trago, ez du emango baina oso pozik nago. Larai, larai, oso pozik nago. Posa hori entzuta. Tira, hau bihontzako baita ere. Hemen atal honetan narratzaileak kontatzen du nola joan zen Estoniara, pentsatzen dut, idazleen alako egon handi batera eta bat zeuden hainbat tokitako idazleak, nazioarteko mailakoak, eta baita hainbat idazle ba, hizkuntza minorizatuetan, gure moduko hizkuntza minorizatuetan idazten zutenak. Eta hala dio. Afalostean, Meredidek ilarriko kontu horri eutsi zion berriz ere. Zergatik jorratu behar diren beti bide berdinak. Zergatik uste den gauzak era batean egin daitezkeela bakarrek. Gauza bera literaturan. Gure kultura txikiek berritu egin behar dutela. Egiteko moduak aldatu. Garaiei egokitu. Euskarria aldatu dela. Gaur egun ez da liburua bakarrik. Hortxe daude teknologia berriak. Eta hartzailea ere aldatu dela. Ez dela soilik norbere komunitateko kideentzat idazten orain. Mundua txikiagoa dela. Taigineko jendeak entzungo gintuen larun batean. Eta hori duela urte batzuk ezinezkoa zen. Zuek biok euskaltzale amorratuak zarete, eta beti ari zarete euskararen alde egiteko modu berriak bilatzen. Izan ere igartzen duzue, une oro aldatzen den mundu honetan kostatzen zaiola herri mugimenduari modetara moldatzea. Eta ondorioz duela pare bat hilabete, Jon Maiak, euskal kultura zabaltzeko blog bat sortzeko ideia izan zuen. Eta zuri proposatu zitzun, Jone, elkarlanean aritzea. Eta ideia bikaina iruditu zitzaizun. Eta hor aritzen zarete, egunero
euskal kulturaren alderdiren bati tokia egin gura. Zer kontatzen duzuen blogak guri buruz? Bi hauek euskal kultura zabaltzeko blog bat sortu duten. Gure kultura txikiek gaur egungo moldeetara egokitu behar dutela eta tira, ba, kuriosoa dirudi jakiteak zer esango duen haien blogak guri buruz. Beti ari gara etorkizun bila, gure identitatea berrasma dadila. Euskarak ezin du izan puroa ta illa, museoko bitrinan dagoen fosila. Tralai lalarai lalarai, dagoen fosila. Ni ere ados nago zuiritzian maixu, hori esaten urte luzetan darraizu, baina gaizki ulertuko dute igual aizu, eta euskaltzaindia azerreuko zaizu. Larai, lararai, lararai, azerreuko zaizu. Baina Euskal Herriak topiko andana, dauzka hainbat estandar, denak banan-bana. Dena ez da Zumaia, Gorbeako dama. Gunaiago ditugu, erandio lutsana. Tralai lararai lararai, erandio lutsana. Hortxe ibiltzen gara, playera ta txandal, gure hizkuntzarekin horren esku zabal. Baina hori jarri duzu eta beitu txabal, heiter batek esan du hori ez dela euskal. Larai, lararai, lararai, hori ez dela euskal. Ze heiter da ze kristo, benga, benga, benga. Nigatik itxi bedi, eusko label denda. Pintxo pixiu eta txuleta zerrenda, orain euskal etxetan frijolea jaten da. Tralai, lararai, lararai, frijolea jaten da. Egia hori ere eta ez ohitura txarrak, baina horrek ere arrotu behar ditu aparrak. Naiz euskal telebistan ez diren izarrak,
Baietz gero aserretu arginan otarrak, larai, lararai, lararai, arginan otarrak. Arginan ogeiegita bedi azaldu, obedugu munduan esploratu galdu. Esa era zaharrak arrazoian baldu, semeak bizitzeko aita hil behar du. Tralai, lararai, lararai, aita hil behar du. Aita hiltzearen hori elegoke etxerto, ertzainak kantu bat ere horren marko. Mundu txikia garela onartu beharko, igual txikiegia geure onerako. Larai, lararai, lararai, geure onerako. Ez dago alkate beltz bat, naizta batzuk uste. Ez munizipal beltz bat, ez ertzain ez beste. Ez bertsolari beltz bat, bueno joder eske. Oso progreak gera, baina ez hain beste. Ralai, lararai, lararai, baina ez hain beste. Araze kontra esan dauzkagun formetan, naizta ustez progreak kartelen hormetan. Hori etzazu idatzien abil brometan, bloga itxiko digute ritmo honetan. Larai, lararai, lararai, erritmo honetan. Joateko jolas bat egitea proposatuko dizuet. Liburuan aipatzen du narratzaileak rokal euskal marinelako joan oiziren irlandarrak, bueno, Irlandako elezarretan roka barrai izena izan oizuela, zeinak horroa egiten duen monstroa esan nahi baitu. Eta, bueno, toponimiak ematen du Vicenteko jokoa. Orduan, orain, irakurreko dizkizuet toki batzuetako izenak, eta zuek azaldu beharko duzue izenak zer esan nahi duen, ez baldin bada agerikoa. Eta bestela, nondik datorren toki izen hori. Lehenengoa, nahi duzu, edo bio batera. Lehenengoa da, Peores Nava, Txile. Peores Nava. Bai. Txilen ez dira itxura denez, originaltasun mago, ta izen hori jarri zioten realidadetik arago. Naizta enaizen egon seguru, horrela zela lehenago. Desertu handi baten erdian palmera txiki bat dago. Desertu handi baten erdian.
erdian palmera txiki bat dago. Nik ere hori imaginau dut, ta behar dugu omendu. Palmera horren izena ere lauaizetara ozendu. Fruiturik ere ez du ematen, baina inork ez du kendu. Zeren desertu horren erdian itzal pixkat ematen du. Zeren desertu horren erdian itzal pixkat ematen du. Bueno, herri baten izena peoresna eta haren jatorria ala esan zuela Eulalia Sánchez ere garai Andreak familiako lurretako atalik txikiena tokatu zitzaionean, ba, hobe hau ez ere ez baina. Urrengoa, herrialde katalanetako Ultramort. Ultramort, herriak ez zain katalanak. Ni Bartzelonan bizi izan nintzen, zerbait ikasi asmotan, ta herri hori ez dago urrun, baina bertako txokotan. Naiz eta hemen futbola gora bera gabiltzan askotan, futbol zalerik ez da onartzen Ultramorten herri hortan. Zure historia izan ziteken, baina ezin da sinista. Beste bertsio bat badaukan nik burua baitut tximista. Karretera bat eta kurba bat, eskuin arzeneko pista. Kurba horretan akatu zuten herriko azken frankista. Kurba horretan akatu zuten herriko azken frankista. Ba, agian nolazoia dokazue jatorriari dagokionean zerik ez dut topatu. Baina hori esan nahi du, heriotzaz arago. Urrengoa Tailandian dago, ea asmatzen dudan esaten. Krung Tep Mahanakon Amon Ratakosin Mahintara Yudaya Mahadikok Pop Naparaz Ratatzani Buribo Mahatan Amon Pikan Arratan Satiz Sakati Tilla Prak. Izan ziteken hiri handi bat, edo azkar doan trena. Izan ziteken hondartza handi bat, edo kontinente dena. Izan ziteken edifizio bat, zeru ertzan dagoena. Baina uste dut dela insekto txikitxo baten izena. Ba, ni pentsatzen hasi naiz eta nola izen hori hauta.
Behin eta berriz esan beharra ere zen olako mauka. Baina hasi naiz hitz luzeekin eta hor piztu zait flauta. Mary Poppinsek asmatu zuen kantu bat ere badauka. Ba, hain zuzen ere, hau da Bangkok moduan ezagutzen dugun hiriaren izen ofiziala. Bangkok da izen arrunta. Eta benetakoa da hori. Eta esan nahi du hain geruen hiria, ileskorren hiri nagusia, bederatzi jemen hiri bikaina, erregearen egoitza, errege jauregien hiria, gizon egindako jainkoen hiria. Eta bizpar jamak Indrak hala eskatuta eraikia. Eta da munduko izen ofizial luzena daukan hiria. Dudari pasero gaten. Eta azkenekoa... Azkenekoa Kanadan dago, eta da Head Smashed in Buffalo Jump. Head Smashed in Buffalo Jump. Ingelesa ez da nire fuertea, baina ez dut egin zalantza. Bufalo eta burmuinei buruz zerbaiteko esperantza. Ta esmas hori aplastatuta eta nolako arantza. Iruñari ere izen berbera jarri naizioten antza. Iruñari ere izen berbera jarri naizioten antza. Barrukaldeko probintzian dago, Nueva Eskozian edo auskalo, ta jendeak afaltzen ditu igual 41 talo. Leku horretan jaten dituzte 20 txuleta bufalo, ta izen hori jarri zioten nahikoa jantakerolo. Ta izen hori jarri zioten nahikoa jantakerolo. Hori esan nahi du izenak bufaloaren saltoan birrindutako burua. Eta erreferentzia bat bufaloak izatzeko antzinako metodo bati. Eta, bueno, bada herri bat dagoena Makleod gotorlekuaren kanpoaldean kokatu. Eta, bueno, ba, hori izan da denardoan nahi baduzu utziko dizuet tartetxo bat puntuka egiteko librean. Hain beti ikasgarri da literatura. Gaur denok hartu dugu olako kultura. Ta kezkagarri igual gubion altura. Aritu beharko da aldugun modura. Honek gogoratzen dit Tinderreko gaia. Disimulatzea zen nik nekarren naia. Ez gera kompatible Jon eta Jon Maia. Bat ez bat ere eta bestea garaia. Baina metro eta erdi badaukat pasata. Ni
nik ez dizut eskatzen neurria ta data. Ta bihar aujetak igual ezin falta. Bihar bertxolariak goi maian gara da. New Yorkera sekula joan alzara behintzat. Behin egon da nago bainik ala deritzat. Nik ez daukat arterik liburu horrentzat. Ta behin betetzen dira bizitzan ametsak. Lanera joan nintzen Yankilandiara. Eta Yankilandian zelan eiten da ba. Dena da han wonderful ta kriston pasada. Polita joan alzen zure temporada. Ez desinisten soilik lan egin zendula. Bi hile joan nintzen noraino kalgula. Benga kontatu zazu zure pelikula. Antze asmatu nuen kristoren formula. Matematika ikasten egon nintzen bertan. Soilik egon alzinen zenbakien bueltan. Literatura ez zaitain gertuko benetan. Ez altzeboen harrik sadar handi horretan. Baina hemen altzen den zenbakien faltan. Ez baina bidaiatu behar gazte etapan. Bilbo baino txikigo ez alda Manhattan. Enintzen behintzat galdu Manhattanen mapan. Eta Bilbon galdu naiz ta espentsa sarri. Batez ere festetan gainera egarri. Hortxe gozatzen dugu guk ikaragarri. Estatua de libertad Bilbora ekarri. Hemen askatasuna behar dugu eta. Hortxe ibiltzen gara buelta eta buelta. Ta gero aduanan atera karneta. Horrekin egin behar dugu kamiseta. Ta Bilboko festetan deno parrandara. Hemen ere inglesez atrebitzen gara. Zuzu maiarra baina Bilbotarra zara. Amerikano asko datorzu maiara. Horregatik jarrita dugu izena Flixa. Eta erakusteko nolako baldintza. Nere txakurrak antxe egiten du txixa. Eta gero erakutsi denei partxixa. Turistekin zer egiten duzu ondoren. Babi altzen ditugu gustatu baino lehen. Guztiak Donostira gero zer eromen. Argi gera badila alkatean orden. Turismoa ondo dago baina ez gehiegi. Gu bagara turista kortxe egon bedi. Obe abioira igota New Yorken segi. Einta kritikatzea ez baita zilegi. Zuere ibiltzen azara nun baiten turista. Bai, baina Nueva Yorken ez dut hartzen pista. Beste leku batzutan jarri duzu pistan. Gure diruarekin hemendik gabiltza. Ezin urruti joan baina beti ondo. Hemen nola ez gara ba ondo egongo. Bisitatu behar ditu Senegal eta Kongo.
Ta bertako uretan egin hiru txombo, baina noiz bukatzen dago bion novela. Irabaziko dugu premio novela. Eta zenbat luzatu gintezken horrela. Nik uste dut bidaia ja bukatu dela. Bertsolarien agurrekin utzi aurretik, eskerrak Bilbo Zaharra Euskaltegiari hemen egoteko gonbidapena egitearren, eskerrik asko zuei denoi goentzutena etortzagatik, eta eskerrik asko Jon eta Jone, noski. Eta, bueno, zuena azkenengo berroa. Atlantikoa zeharkatuta, gure bertsoak bitarte, literatura eta bertsoa naiz eta diren biarte. Hor joan gara kapituluka historio eta pasarte, guk oso ondo pasadugutan berriz nahi duzuen arte. Egazkineko Piloto Andreak ja eman digu ordena, ta badaukagu berriz lurrean bizitzasteko baimena. Mundu ero hau artifiziala, hankaz gora dago dena, baina bertsoa eta euskera, ta noski irudimena. Hau da bizitzan bidaiatzeko garraio bide onena, garraio bide onena.